Tegi esan dut. Vale. Eta ingo diot lehenengo decimate bat. Modifier, generate, decimate. Eta hemen jarriko diot 0,1. Hau irekiko da. Hau aplikatuko da. Zer da, hau? Vale. Aplikatu da. Eta, oza, aplikatu da. Aplikatu da hau, baina orain aplikatu behar dugu. Eta tardatuko dago, ez da bere, hainbat. Beste hainbat. Mierda, este señor, ¿quién es? Se ha ido. Bueno. Jatzen dugu musikita pizkat. Eta aplikatu da. Vale. Zenbat poligono ditu honek, interesatzen zaigu gitxi eukitzea. Hau baino gitxiago eukitzazke? Bueno, ahí está en el límite. Baina beste bat aplikatzen badio, decimate 0,5. Guai, menos. Bueno, beste ez. 0,3. Hortxe, ondo. Oso poligono gitxideko, orduan harina jungo da. Venga, pues retopo ditera. Active. Venga. Orduan, esan dugunez, aurrekoan esan genuen moduan, ahoan oso importante aukitzea zirkulo bat ahoari buelta osoa ematen diona. Gure kasuan, zirkulo hau jungo da hemen betikan, eta helduko da komisurara. Zaiatuko gara goiko eta beko aurpegi kopurua berbere izatea. Bai, kointziditzea. Hortxe, que triste la música esta, macho. Venga, beste hau. Vale, orduan, hemendikan badakigu nasolabiala etorri behar dela bebai. Eta hor komplikatua da, ze leku bitxideko tipo honek nasolabiala eta